Pedro Sánchez, PSOE-ko idazkari nagusiari aitortu bartzaio baduela joku politikorako sena, ezta? Zeren aurreko maiatzean, udal hauteskundetan, PSOE-k emaitza txarrak atera zituen eta hurrengo egunean erabaki bat hartu zuen. Hauteskundetara deitzea, hau da, hauteskundeak aurreratzea, Espainiako gortetarako hauteskundeak aurreratzea, zeren horiek berez egin beharko ziren udazkenean. Baina aurreratu zituen, uztailerako aurreratu zituen, erabaki, arrisko handiko erabaki bat izan zen, eta beno, kanpainan, hauteskundeen horien kanpainan ere, ba, ematen zuen eskuinek, hau da, PP-ek eta Vox-ek, lortu ahal izango zituztela 176 boto, hemen Espainiako Kongresuan, eta orduan gobernatzeko moduan egongo zirela. Bada ez, ondo atera zitzaion apustua Sánchezi, PP-ek eta Vox-ek ezin izan zutelako gehiengori osatu. Erabaki hori hartu eta ia sei hilabete geroago, gaur hemen, Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidente izendatu dute hirugarren aldiz, 179 botorekin, hau da, lehen bozketan, gehiengo osoarekin. Haren alde bozkatu dute PSOEk, Sumarrek, Esquerra Republicanak, Junts per Cataluñak, EH Bilduk, EAJak, Bloke Nazionalista Galiziarrak, eta Koalizion Kanariak. Kontra bozkatu dute aldiz, iragarri bezala, PP-ek, Vox-ek eta UPN-ek. Eta orain zer, ikusiko dugu, gaur bukatu denean, saio bukatu denean, kortesiazko keinu bat izan ohi da, ez, oposizioko liderrak presidente investitu berriari bosteko ematea, baina beno, ikusita azken orduetan, eta bueno, azken egunetan, azken asteetan, zer nolako ikamikak eduki dituzten Pedro Sánchezek eta Alberto Núñez Feijo PP-ren presidenteak, ba, beno, gertazitekeen keinu hori egitea Feijok, ikusiko dugu zer esan nahi duen keinu horrek, ea maia, esan nahi dut, agresibidade maia hori PP jeitsiko duen, ala ez, PP esaten du, ez ez, jarraituko duela kalean protesta egiten, amnistia legoaren kontra protesta egiten, esaten du PSOE Sánchezek eduki duen gehiengo oso hau ez dara legitimoa, naiz eta hauteskunde batzuen ondorio izan, hori batetik, kaleko zarata, hemen ere amnistia legaren tramitazioa ikusiko dugu zenbateraino katramilatuko den, senatuan PP-ek gehiengo osoa du eta katramilatu egingo du, ea zenbat luzatzen den. Gero ikusi beharko da, auzitegiek ere nola aplikatzen duten amnistia lege hori, auzitegiek ere konstituzionalera jo dezakete, inkonstituzionalitate elegite bat jarriz eta horrek epeak atzeratu ditzake, naiz eta kautelarki kalean egongo diren amnistia, behintzat amnistia delitu horiek kendu egingo dizketen amnistiaren barruan sartutakoei. Hori batetik eta bestetik ikusi beharko da aldi berean, Kataluniako alderdi soberanistek, Junts per Cataluniak eta Eskerrak nola baldintzatzen duten Sánchezen legegintzaldia, bueno, Espainiako urrengo gobernuaren legegintzaldia, zeren Junts per Cataluniak behintzat abisatu dio. Espaldin badira betetzen bi alderdiek, PSOEk eta Junts per Cataluniak martxan jarri behar duten mailan lortutako akordioak, legegintzaldiak ez duela iraungo. RC-ek ez du hala esan, zeren, beno, Kataluniako alderdien artean ere beraien leia propioa dute, eta imaginatzen dugu leia hori gainera areagotu egingo dela, zeren urte eta erdi barru gutxi gora bera, 2025-eko otsailerako Kataluniako parlamenturako hauteskundeak deitu beharko lituzkete. Hori da jokalekua, baina, beno, Pedro Sánchezek bien bitartean presidente izaten jarraituko du, 2018-ko Espainiako presidente izaten jarraituko du, 2018-ko ekainaz geroztik bezala, eta jarraituko izaten aldi berean Euskal Herriko alderdi subiranisten babesarekin, EH Bilduren eta EAJaren babesarekin, eta horien nagusiki eskatu diotena da, babesaren truke nagusiki, ba, lurralde auziari buruzko eztabaidari bide ematea hurrengo legegintzaldian.